emakumeen eskubideak eta bardintasuna aldarrikatzeko eguna ospatuko da martxoaren 8an. Uda honetan, iaz hasitako obren bigarren fasia ingo da aurreskolan. Miren Agurmeabe, idazle elekitzarra, euskaltzain oso izendatu dau euskaltzaindiak. Aratustiak pasata, martxuaren 8agaz lotutako hainbat ekintzeukiko duguz egunotan. Astebururako fronte batek euri zaparradak hotza eta olatuak ekarriko ditu. Martxuaren 8an emakumeen nazioarteko eguna ospatzen da. Bardintasunaren eta emakumeen eskubidien aldeko burrukia salaratzen daben eguna. Mundu osoan eta gure tokiko komunitatietan, oraindik be emakumeenganako bereizkerizak eta ezbardintasunak dagoz emakume izate utzagaitxik. Martxuaren 8a hausnarketarako eguna da. Emakume eta gizonen arteko benetako bardintasuna lortzeko konpromisu hartu eta emakumeen eskubideak aldarrikatu eta gogoratzeko eguna. Baina gogoratu daigun, martxuaren 8ko aldarrikapenak egunero izan behar dira zela goguan, emakume eta gizonen arteko bardintasuna benetan gauzatu arte. Planetaren erdizia gara, beste erdizaren eskubide berberak izan beharko gendukez, baina zoritxarrez, martxuaren 8ak hori holan ez dala gogorarazten deusku. Emakumeen eskubideak aldarrikatzeko eta gogoratzeko eguna da. Borroka feminista eta azken urtietan egindako ahalegina aitortzeko eta eskertzeko eguna. Gaur egun, gizarte aske eta bidezkoago baten bizitzia ahalbidetzen dabena. Munduari gogorarazteko emakumea eta langilea naizela. Emakumea eta kirolaria naizela. Emakumea eta sortzailea naizela. Emakumea eta ikertzailea naizela. Emakumea eta enpresarizua naizela. Emakumea eta ama naizela. Emaztia eta alaba naizela. Baina batez be, gizonen eskubide berberak dodazela. Ez gehiago eta ez gitxiago. Iaz hasitzako lanakin jarraituta, aurreskolan barrikuntza lanak egingo dira uda honetan. Honegaz, 0 eta 3 urte bitxarteko umientzako eraikina egokitzuko da, irisgarritasuna eta segurtasuna hobetzeko. Aurreko udan hasitzako lanari jarraipen emonda, gelak, biltegizak, komunak, edota aterpia barriztuko dira, eta zutien kontrako babes sistemia instalatuko da. Lanok, udan eingo dira, garai horretan eraikinean estalako zerbitzurik emoten, eta 8 asteko iraupena isati aurre ikusten da. Iazko urtean, 71.000 euro inbertituta gero, aurten beste 105.000 euro erabiliko dira. Holan, guztira 176.000 euro bideratuko dira, aurreskolien barrikuntza lanetara. Euskaltzaindiak euskaltzain barri bat eukiko dau, Miren Agurmeabe. Aurreko astian, bosketa eindagero, idazle elekitzarrak Xavier Quintanaren leku hartuko dau. Azkan honek, 75 urte bete eta emeritu izatera pasako da. Miren Agurmeabe magisteritza eta euskal filologizan lizentziatua da. Urtietan ziar, irakaskuntzan eta idazle lanetan ibilitza gero, gaur egun gazte zein nagusizentzako liburuak idazten ditu. Oindala hilabete batzuk, poesia sari nazionala irabazitza gero, euskaltzain osuaren izendapena barri ona eta posgarreza da. Urtietan ziar, eindako lan bikainan emaitza eta aitorpena da zalantzarik barik. Zorizonak Miren Agur. Aste honetan, aratustiak ospatu duguz eta giro ederra euki dugu Lekitxoko kalietan. Protagonista nagusizak mozorruak izan dira eta urten be originaltasuna nagusitzu da. Irudizetan ikusi aldo zuen moduan, ikastetxien kalejiriak ala itxasuna emon eutzan herrizari martitzenian. Egunotan, barriz, martxuaren 8agaz lotutako ekintzak eukiko doguz.
martxoaren 4tik 8ra, emakumeak hitza eta bizitza izeneko erakusketia egongo da Eskolape Aretuan. Eta martxoaren 11an, Bizkaiko kostaldeko emakumeen lanari buruzko Itsasoan gaitun dokumentala eta solasaldiz edukiko doguz ikusgarri Zine Aretuan. Financiar una película con los mejores. Son los actores ideales para esto. Iván Torres y Félix Rivero. Kompetentzia ofizial. Garrantzi eta prestigio sozial bila enpresari aberats batek arrastoa utziko duen film bat egitea erabakiko du. Horretarako, onenak kontratatzen ditu Lola Cuevas, zinegile ospetsua, eta bi aktore ezagun, talentu izugarriaren jabe direnak, baina are ego handiagoa dutenak. Félix Rivero, Hollywoodeko aktorea, eta Iván Torres, antzerkiko aktore erradikala. Biak dira mitoak, baina ez lagun onak. Lolak esarretako froga gero eta xelebragoen bidez, Felixek eta Ibanek elkarren aurka ez ezik euren legatuei ere aurre egin beharko diete. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur goizean hodeiak ugaritxuzun dira. Eguerdi partian, haiziak mendebal ipar-mendebaldera egin eta euriza danera zabaldu da. Bizar, giro nahasiza eta hotza eukiko dugu. Temperatura altuenak 8 eta 11 gradu bitxartekoak izango dira. Itsasotik lainotzarrak sartuko dira eta tarteka zaparradak botako ditu. Itsasuan adi, marea bizi-bizirak daukaguz, eta horreri 4 metrorainoko olatuak jeitsuta, Euskalmetek abisu horiza esarri dau kostaldeko inpaktua gaitxik. Zapatuan, hodeiak urdinguniak intartekatuko dira eta aterrune luziak eukiko doguz. Baina beste une batzuetan, hodeiak gaienduko dira eta zaparrada txikinak botako dituz. 700-900 metrotik gora edurrapur baten aldau, batez be egunaren lehengo zatizan. Tomekan, euriza eitzen jarraitzuko dau eta zerua tapata egongo da egun guztizan ziar. Temperaturak antzeko balizuetan ibiliko dira eta elur mailia 800 metro inguruan egongo da. Urrengo astia giro lehorraga hasiko dugu, baina moten dau martitzenerako euriza bueltatuko dala. Alandabe temperatura epelauak espero doguz. Guazen argazkizakin. Flor Randoñek Cirrus izeneko hodei honek bialdu gaitxuz. Beste honek Stratus izena dauke. Amaitzeko, oindala 4 urte, legitxon, otzaiaren 28an euki genduan edurtien irudi eder honekin agurtzen gara. Aspaldi ez dugula edurrik eitzen ikusi eta beraz, oroitzapen eder honekin konformatu biharko gara. Beste barik, alda neurrizan, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.